Zorionan danori, zuen aleginari esker, posible egin duzuelako bildu koalizioak alkatetza lortu daien. Euskal Herrian aro barri baten sartuta dagoz. Aldaketaren garaia, iluzino eta itxaropenez kabaturik dago giroa eta zuongan, herritarrongan, indar berezi bat somatu leiteke. Kaleetan nabaritu dugu indarra. Baina baita urrinetik be, zigatatik jaso dugu indarra. Indar hori izen da maiatzaren 22an bildu koalizioa emaitza ikusgarriak lortzera eroan dauena eta gaurkoan alkatetza lortutera. Pozez gainezka eta ardura osoz hartuten dugu zuen mandatua eta prest dagoz alkatetzak suposatuten dauen ardura handiari behar bezala erantzuteko. Zuok, herritarrok, aldaketaren giltza bildu koalizioaren esku itxi duzue. Eta gaurtik aurrera zeregin honeri helduko dautzagu. Aldaketa politikoa, soziala eta instituzionala hitzetatik ekintzetara eroateko. Lehentasunezko erronka, hemen eta Euskal Herri osoan, egoera demokratikoa lortutea izango da. Eta horreri begira egingo da udal honek, guztion eskubide zibil eta politikoak onartuak izan daitezen. Horregatik, bortxa adierazpen guztiak, behin betiko eta baldintzarik barik desagertu daitezan eskatzen dugu. Baita mehatxuak, presioak, jasarpenak, atxiloketak eta torturak be. Gaurkoan ezin dugu sartu ondino be politika egiteko eskubidea urratuta daukienak, ez da gaurko eguna urrutian ospatuten egongo direnak be. Hau bazuek. Gure udala izango da. Eta geure ekarpena egingo dugu zabaldutako aukera historikoa gauzatuteko helburua da. Gaur atzamar puntaka ikututen ari garen konponbidea etorkizuneko Euskal Herria eraikiteko oinarria izango da. Honegaz batera, udalaren eraldaketa pauso barria ematea izango da gure erronka. Zeran, bildu koalizioa osatzen dugunon proiektu abertzalea, ezkertiarra eta soberanista, herritarron eskubidea eta beste herri bat eraikitea posible dela erakutsita. Guztiontzat egingo dugu behar, eta guztiokaz parte hartze demokratikoa eta zabala bultzatu dura dugulako datozen urteetan, elkarregaz eztabaidatuta guztion parte hartzeaz erabakita eta horretarako bitartekoa jarrita. Herrian txertatutako udala gure dugu eta herritar aktiboa gura dugu. Erabakitzaileak eta honen aldeko apustu irmoa egingo dugu. Halan da, herritarrok hautestontzietan adierazi dozuen aldaketa politiko eta sozialaren aldeko borondateari jarraituz, beste urrat bat egiteko jagoku orain. Bide honi, alkarregaz burutua, gazteakaz, hirugarren adinekoakaz, kultur eta kirol alkarteakaz, herrigintza eta auzolanean aritzeko prest dagozien guztiokaz. Guztiontzat zabalik izango dira udal honen ateak eta gure eskuak. Amaituteko, gaur gure artean nagusi den iluzino eta itxaropenaren gainean egin dugu alkatetza lortuteko bidai ederrau. Baina gaur guztiak hartzen dugun ibilbide honetan, konpromisoaren eta parte hartze kolektiboaren osagaiak ezinbestekoak izango dugu emaitzak benetan emankorrak izan daitezan. Hori da eskatzen dutzuguna. Beste barik, eskerrik asko eta zoriona denoi.